Ane, honekin zein botako den? Ez, igual gorde azkenekoako. Hola! Arratsaldeon. Bai, aurra. Kontuzanekin, Kontuzanekin, Zu partidua? Zer? Championsa atzo? Zai futbola gustatzen. Tan sweet Caroline. La la. Alfombra? Alfombra bai. Gitarrak? Denak ez? Bai. Eta ukelelea? Ukelelea, Ahaztu intzaizu? Benetan? Zuk itzen gozu markelekin, Nogen ukelelega, Bai, usiko ezu. Bueno, beto, baina... Markel! Azuintzai, baina... Igual, aprotxatu,